Kaixo neskamutilak, eunekoak errepasatzeko bideo bat grabatzea pentsatu dut. Nik uste dut horrela hobeto ulertzeko gai izango garela, bale? Edo zaretela. Eunekoak nola kalkulatzen diren gogoratzeko, planteatu dut buruketa baten bitartez. Buruketa honek holan dio. Supermerkatuan, normalean, tomate poteek 250 gramo dute. Bai? Baina, honek eskaintza badago supermerkatuan, eta euneko 12 oparitzen digute. Presio berdinean usten digute potea, baina euneko 12 gehiago gehitzen diote poteari. Galdera da zenbat produktu dauka, zenbat tomate dauka potea orduan. Horretarako, 250-en euneko 12 kalkulatu behar dut, jakiteko zenbat gehitu dioten. Eunekoa horrela adierazten da, baina guk ere zatiki moduan badakigu egiten. 12 eunen adieraziz, bai? Hau edo hau gauza bera esan nahi du. Euneko 12 edo 12 eunen berdin-berdina da. Eta orain ja, errezago ikusten dugu hemen 250 bider 12 zati eun. 250 bider 12 zati eun. Orotara, 30 da. 30 gramo. Gehitzen digute, bai? Gehitzen edo oparitzen digute. Hau ez da amaiera. Buruketak esaten digu euneko 12 gehitzen digutela. Baina orduan zenbat gramo dauzka pote berri hauek? Zenbat gramo daukate pote berri hauek? 250 gehi 30, bai, oparitzen digutena, gehi euneko 12, 280 gramo daukate pote berriek. Nik espero dut honekin ulertu izana, bai, eunekoak kalkulatzeko, bien arteko biderkadura zati eun. Ea horrela gai zareten planteatzen dizkizuegun ariketak egiten. Animo!